Mar, hola Izola, eta Ruben Beloki aurrez aurre, Xabier Euskitze, Jose Antolosa, zuena daitza, partidu ikusteko desiatzen gaude eta. Ba, geu ere alaxe gaude, nola ez, atzokoa askorentzat harrigarria izan zen, beste askok ez esango dute orain, baina ikusi eta gero bakizu, denok jakiten dugu, zer pasa behar zuen, atzo dirua oso nabarmen zegoen, txapeldunaren alde, Abel Barriolaren alde, baina atzo irabazle Patxi Ruiz izan zen, eta bostetik hogeira joan zen hartan, ama bostanto jarraian egin zituen hartan, sekulako sasoia eta konfiantza eta ahala erakutsi zuen gainera. Josean, guk azken partiduan aurreko partidak ikusita, nik uste Patxi Ruizek naiz eta lehenbiziko aldiz lau honenetan sartu, puntuak galdu egin zituela. Zeinen kontra jokatu duen, buruz buruko espezialisten kontra ez duelako jokatu, eta erraz irabazi beharrekoak kostata irabazi dituelako, eta nik uste orain artekoetan puntuak irabazi beharrean galduta duela. Eta aurrekoan esan genian, entrenamenture batera joan beharrote dugu ba, Patxi Ruizek zenbat jokatzen duen ikusteko, eta tira, atzo azkenean erakutsi zian, benetan baldintzak jokatzeko ezaugarriak eta toaiak, eta atzo bolara hortan batez ere ikaragarri jokatu zian. Alaxe, bai, eta txapeleta guzti esaten torria txik, Partiu irabazin gati, eta aurreatean gati, Patxi Ruiz hildu jokue baino gehiago aukela, gehiago jokatza aukela. Lehen igande, oain dela mauste unen, Belokin, Ruben Belokin aurka jokatu zuen, adarra ganan erakutsi zien, erresta du, eta sakatu ikera garrin zin, baina gehorti aurrea oso gutxin zin, eta mutil honek gauzaile gain errezin da, gaurre askoz gehiago jokatu behar zin, eta oso lotutate hauen kantxan gutxi biluen da etzin partiu honain. Baina esate ginen gehiagin lezakela, oaindik gehiagin lezakela eta atzo bai, nik uste atzo ia lasaia batean zala, gaina ikusi ben hasieratik, ia gaur pelota etorri, gaur inlezak pelotan mutilonek. Nik neoneko hori pentsaunin, eta gero gaina kontura eukri ardik Abel Barriolare buru jokatzeko ondo, oso ondo behar duela pelotaria ditzek atzo erakutsi zin da behak ehal ez dandik. Golpei pare bilatzeala, eskubioetik zaiola pelotik ateatzen, eta eskutatik etzekin santu ongoan, baina Patxi Ruiz behintzat atzo bai erakutsi zin, jokatu lezakela eta mutil honek ikeula pelotan. Erakutsi una baino gehiago ikeula. Atzo azkenean bukatzea behar bada, behar baino gehiago kostazitzaion, baina bostetiko gehirako tarte horretan behintzat, atze sasoi erakutsi zuen, gainera atzera begiratzen zuen, aurkaria nuntzegoen begiratu egiten zuen, ikusten zen, lasai zegoela, lehen da biziko aldiz, aspaldiko partez, konfiantzaz, eta zentratuta, eta gauzak ongi egiten ikusi genuen, eta Patxi horrela esten denean, kosta zaigu ikustea, baina ikustekoa da. Eta Abel berriz, ba, orain jendea hori esaten ari da, iaz, gehien okuste genian, sei bat txapel irabazi behar zituela mutil horrek jarraian, eta urten ze pasatzen da, eta hoxanek esan duena, pilotariak hor goian egoteko, ondo egon behar du, sasoian, golpearekin, batzuetan asko entrenatu eta teorian ondo egon arren, txispa falta izaten da, eta nik ez dakit eskuak eta nola ote dituen, ez dirudi santu dituenik, partida hasi aurretik ere ez dakit nik erabat behar bezala ote zituen, baina gero ikusten da golperik gabe dagoela. Atzo gainera sakatzen ere ez zuen asmatu, dejadak egiten eta ere oso trebea da, baina atzo ezertan ez zuen asmatu, eta garaipena oso garbia eta merezia izan zen, eta garbiago irabazi beharrekoa gainera. 8an usteko adina meritu egin zuen bolada batean Patxi Ruizek. Eta nola izaten diren gauzak, oraindik ere finalerako aukerekin segitzen du Patxi, bere eskuetan dago. 15 egun barru Aimar Olaizolari irabazi ezkero, seguru xamar finalean izango da. Hiru empate batea batzeok, Gaur gertaliteke bi partida irabazi eta finaletik kanpora geratzea, eta baita bakarra irabazita finalera pasatzea ere, baina normalean mintzat batekin kanpoan geratzea da normalena eta birekin finalean sartzea, baina bai, karambola gertalitezke, eta gaurko partidaren ondoren bataren eta bestearen aukerak
batzuenak eta besteenak argixiago jakingo ditugu. Lenda biziko sakea, Imarri. Eunda lau terdi eta eunda boste terdi gramu pixatu zuten Aimarrek lehengo ostegunean hautatutako pilotek. Belokiren piloten pisua ea gure lankideek eskaintzen diguten. Gainera jarri omen dute, nik ez dut ikusi, baina bat behintzat eunda bit terdikoa edo badago. Dena ez da pisua izaten pilotetan, baina Josean Belokiri ze pilota klase gustatzen zaion eta nolako pilotek pilota erabili hori dituen kontutan hartuta, harrigarria dut, eh? Bai, bizka eta harrik, horrekin bagi beti erdi boteko pelotoik indartzuk, muitzea kostatzeien pelota klaseek gustatzen zaizkio, baina askotan pixuna ez tek, askotan entrenamentua aukeratzeko garaien pixuik gaina ez tek jakiten. Horrezkun ondo sartze bat zemaik, gustoko bilatze bat zemaik, aukeratzeek eta ala aukeratuko zein da tokatu egoite egun da bi eta erdi ditula. Baina horre ez dik, nik uste... Egun da lau koma lau batak eta egun da bi koma iru besteak. Ikusiko dugu, nolakoa diren, belokiren pilotak. Eta tira, datua besterik ez da, baina deigarri xamarra. Asier Olaizola izango da gaur ere Aimarren botilero. Aurreko partidan gozatu egin zuen Asierrek. Aimarrek askori eman zigun gozatu ondia. Ruben Belokik berriz egun ondietan behintzat Mikel Unanue izan ohi du aholkulari, baina gaur partida zuen eta bilekuetan egon ezin. Beloki bigarnarekin, Alberto Belokirekin etorri da Ruben. Beraz, biek anaia dute aulkian. Bosteko eman diote elkarri. Eta lehenbiziko sakea. Goizutako izarra hundia aterako du. Arratsaldeko seiak eta hamaika minutu. Lauan pumpa atera du, hasi da partida jaun andreok. Aso Beloki. Urrutira doa hori, ongi Beloki. Berriz ere bolea. Hirugarrena, gainean, erne egonda Aimar. Laugarrena. Ongi ari da, boleaz oso ongi moldatzen ari da, baina aldela botez hasi da, radaukar Rubenek. Horaintxe hasi da. Erki Aimar gozatzen. Ongi Ruben ere. Eskuak eta gorputza berotzeko tanto aproposa dute. Lehen iziko hau. Deja da Aimarrek urrutitik eta tanto. Aurretik lan asko egin arazita eta eginda. Tantoa bikain izan dek, eh? Eta tantoa hasteko oso oso ona. Hogeita bat pilotaka da. Lau aldiz boleaz defenditu behar izan dut, baitakoat zenbait pelotarintzat eraman ezin joia. Aimarrek iritsi eta lurretik ia pasa intziok. Belauniko, eta deja dau berriz dotore aparta, eh? Urrutiti baino dotore zatu dut. Lau ez ezik postere izan dira, Belokik bata bestearen atzitik boleaz jo dituenak. Eta rai batean ez zen Belokiren bolea hain eraginkorra eta hain segurua, baina orain ongi moldatzen da. Bat eta huts,
sakea berriz ere Aimarrek. Azken partidetan sakez asko esmatu du Olaizolak. Ea bigarren egun olakoa den. Luzea. Baina erdi erdira eta Belokik ez du arazorik izan. Ongi Ruben. Ongi Aimarrera, eh? Zortzitik, seiterdian jarri du. Dena gozatuz. Pilotare gustatzen zaida, Josean. Bai, jokatzen duzten eta manuan oitzeko aproposa, eh? Beste bolea gara daitea. Bolea gara Ruben, eh? Gorain ere erne ordea Aimar. Oso pelota gaiztoa, eh? Eramandik, eh? Oso oso gaiztoa. Hor sotamano. Belokiren aukera, Ormadikoa, erki. Eta haze, haze tantoa jokatu duten orain ere, eta Ruben Beloki behartu duenean, Aimarrak behartu duenean, boleaz oso ongi moldatzen ari da, eta gainera tanto banatan bolea oso arriskutsua jo ditu, goitik behera txaparen gainean oso ongi azkar jarriak. Horre matea jundek, ez du gozatu. Aimar delako, eta... Ia denetara iristen delako, baina ez ziren arrexak, eh? Eramateko. Eta gero bai, Aimar rematera joan da, ezkerra luza-luza eginda, ez du behar bezala jo, eta Rubenek... Ez duen erreza, eh? Hemen zabaletik eta iru kuadrotik. Zabaletik eta urrutitik, urrutitik. Hor, gitarra eman behar zitzaion, eh? Efetoarekin Ormabiko hori horrela egiteko. Ba, hasiera zoragarria izan du partidak, eh? Goi-goi mailakoa. Eta pilotakadak ere, asko. Hogeita bat lehenbiziko tantoan, 18 bigarren kintze honetan. Badu gogoa hola, pixka bat piloteatutako partida bat ikusteko. Ja, hirurehunera iristen dena, harrigarria iruditzen zaigu. Bana, orain... Sakea Rubenek, eta pilota ere burlatarrarena. Sokakoan, arro-arro, barruan. Ruben ez da hor behar bezain erren egon, eta hor komeriak. Eraman ala ere, eh? Txokoan, deja da, erzi. Baina, oraingoan, Rubenena izan da, akatsa. Gero Aimarrek gauzak ongi egin dituela, dudarik ez. Errestuara ikeragarri izan dut, eh? Hemen pelota ezkerpa eta sartzen zifoana, sartzea zifoana, goiko txapan ondon izan dut, zuetu pixkatekin. Gero gelditu intzaiok pelota, baino hor baldarantzen ibili Ruben eta deja da indik eta zuzen zuzen ejundek Aimarre eta gero pasa intziok eramandi, baino gero alperrik izan dugu hor errez bukatu gita oso ondo Aimarrek. Asi era oso dotorea ikusten, ikusten aigatxik. Bai, hori xe. Eta biak oso ongi. Luze atera du. Orain arte horretan txegustatu zait gutxien Aimar. Hiru sake atera ditu, lehenziko piei ere ez die. Inbesteko indarrik eman. Eta norabidea ere ez da, aurreko partietan bezain zuzena eta zehatza izan. Asko
askoz laburragoa, gurutzatua, Belokik aso, goiko losan izan da, atzera Imarrek. Pilote handiak botez, ea nagusitasunik erakusten duen bietakoren batek, hor labur samar geratu zaio Aimarri. Beloki nagusitu nahirik, sotamano Aimarrek, ungi. Eta hor, utz egin du goizuetarra. Pilota ona zuen, ezkerrez jarri beharreko agian. Zalantza hori segeratu zait. Ezkerrez jo beharreko agian, ez dakit azkenean izan duen gorputza behar bezala libratzeko lekurik. Ikustegun ez duen aten loptuta jo duenik ere. Ez lekua izan du. Lekua izan du, baina utxe egin du. Utxitan egiten ditu horrelako utxak, baina la segunda fria Marrere. Ez kurra da gizkoa da. Piña. Arki garri esatu ziok, eh? Arki hau txedio. Sotamano, bika Aimar. Tantoa menpean hartzera pasatu da. Horri esker. Bote zurrutira, boleaz. Ruben. Hago, ez da inbeste gozatu. Deja da oso kaskarra. Eta orain sufritu egin behar. Aimar. Erki. Errekurtso ondia. Errekurtso ondia gaude hor. Eta pelotak ez aldeik egun, ikeragarri egun. Gaurtzerek pelotan jokatzeko, manoan oitzeko, errebotea ingurua bota behar balin bai ikeragarri eman behar jok. Errebotean sartzea ez duk, ezinezko bat bi pilotari hauen zat, baina irutik jo beharko itek eta ondo gozatuta eta koiak aprobetsatuta. Denak aprobetsatuta, jokatzen usteuenak, jartzen usteuenak, nik uste partiu askotan da, urte askotan pelota, beste pelota klase atzukin ibili atzi, ibili ditu pelotarik. Gaur ikusten dut muitzea kostatzen zaila. Eta zenbait egunetan frontis aprobetsatuzkeo hemen erreboteko zuloa tortzeko pelotak eta gaur pelota gutzik egin jokatzen egin. Asko gustatzen ari dizkiak. Biskanak biskanak ikusten da joera aldaketa bat hor. Eta hori ez dago hautatzailearen esku bakarrik. Enpresek ere zer esan handia dute hor. Baina joera horrek nik uste oraindik jarraipena behar duela. Aurtengo txapelketan bertan ere partida gutxi izan dira 300 pilotakagatik gorakoak. Bakarren bat. Bakarren bat. Eta ni uste oraindik ere gehiago jetxi behar dela materiala. Gaurko hau asko gustatzen ari zen. Zero sei, hogeita bederatzi, hogei, hogeita irura deitu, edo igorri mezua, bost, zero seira, horria, edo urdina. Gaurko bi pilotari hauetan gorriz diarduenak, edo urdinez diarduenak, zeinek irabaziko duela iruditzen zaizue. Horixe esate besterik ez dizuegu eskatzen, hitz bakarra. Eta, asmatzen bauzue, kolore asmatzen baduzue, 300 euro irabazteko aukera. Aimar Olaizola,
oraindik inork ez du lortu jarraian bi tanto egiterik. E, Aimarrek orain lortzen duen. Orain arteko sakerik gaiztuen hausia izan da. Eraman Beloki gongi. Aurreko Orman erori eginda pilota. Atzera Aimarre, zazpitik boleaz. Gora. Ez da berreza. Zazpitik boleaz gora iotzea. Orain txelemiziko aldiz, bi tanto bat abestearen atzetik. Bat eta huts, bana, bi eta bat, bina, iru eta bi, eta orain, lau eta bi. Sakea bikain izan dut. Lau bai. Baina Rubeneko zondo eramandik. Jo urungo pelotaka da, bakik. Noa jodun, hor bai, hor bolea sartu beharra zeo. Sorruene Aimar Sotamano Latza Zazpira Ongi Aimar Era bat gozatu gabe baina indartsu Belokik Deja da oso arroa horretan ez du asmatu Aimar berari ekoste egin zaio iristea Beloki. Atzera burlatarrak. Baztertu gintzaio, baina hori ere eraman. Beste dejada bat, hau asko zobea. Iru eta lau, tanto gogorra. Eta ongi jokatua. Partida hasiera aparta. Aparta. Denak, tanto guzti jokatutako eta dotorek izan ditu. Eta gogorrak, eh? Oso gogorrak, Oso gogorrak, bai. Dagoeneko laro gehieta hamar pilotaka da. Zazpitan dutan. Ez dute etenaldirik egin ala ere. Gaur Euskal Herrian leku guztietan Euskia Mandrea geharki berotu izio kaskoak. Barru hauetan ez dago hainbesteko berorik ere oraindik barruak hainbeste berotu gabe daude. Eta esan dut, etenaldirik ez dutela eskatu, baina oraintxe Aimarrek lehendabizikoa jakina. Bi minutu ez dago ezki orain, atxedena eskatzen denbora desente behar izan du horretarako Aimarrek. Eta etenaldia motza izango da, beraz ez dugu oraindik iragarkietara joko, bestela. Urrengo tantoaren zatiren bat gautzeko arriskua daukago eta urrengo etenaldian proestuko dugu. Ordu zu Ruben Beloki, Alberto Anaiaren ondoan, atzetik doa, baina gustatzen ari zei Ruben. Gustatzen. Ematen, eta pare bat eja da Inozo Xamarrak egin ditu horretik, baina azkenengo hau aparta. Ba, eta kio beste bipa eta gure oso ona izan da. Bipa eta ere oso ona, bai. Eta kio defensan bikain zeldiek, oain arte, hor bikain, behartu izan duenen, bai Sotamanoz da baita bolea ze bai. Eta ondo, ondo, Ruben Beloki ikusten de jokatzeko daula. Eta bete-beteko partidu daula. Gaurko partidu enten, preparazio gasko sana dikoi, bi normalen behintzat oso ondo preparatu dago mutile dituk eta gehin aguantatzen dago. Baina, zego tanto oso gorra izan dilako. Rin montan partidu guztien ez zehokzeatzeik. Grazie egin dit pankarta horrek. Hiru lagunek sinatutakoa. Zure lasaileko lagunak eta gero hiru lagunen izenak. Dudarik era ez dakion. Iru eta lau. Etenaldiak tantoa amaitzen denetik. Kontatzen dituzte paie, horregatik laburragoa izan da. Egin duten etenaldi hori. Edo hartu duten atsedenaldia bintzat eseritakoa. Berriz ere lanean dira. Atzera Rubenek. Gainen. Ez da iritsi. Ez da iritsi. Oso... Bolea hona du Aimarrek gaur egun, azken urtean horretan ere ikasi egin du.
Baina etzen hau bat ere erraza boleaz jotzeko, eh? Batetik urruti xamartzen eta bestetik oso loratuta zetorren pilota arro-arro. Oso goitik. Eta boleaz jotzeko hain arro datozenak ez dira bat ere onak izaten. Launa derriz ere agostu du partida Rubenek. Gaizto ikaragarria zen eta Imarrek hori ere jaso. Hor lekurik txarren ere joan zaio, baina botelastearrean ere eutsi, haze bi pilota eraman dituen. Eta gero Rubenei bikain. Era bat ez ustean harrapatu du tejada horrekin. Haze tantoa jokatu duten, eh? Saketik hasita, sakea gaizto amorratua zital zitala. Eraman Olaizolak gero erdibidean geratu da lekurik txarrenean, hortxe duzu, eh? Baina ez dik gozatu eta ez aurrea eta ez atzea gehitu. Botel asterrean eraman eta gero hemen begira. Atzeaka. Atzeraka, atzera bidean jarri du Aimar eta inakua ezin dotoreagoa. Oso ona azkeneko tantua ere. Bos pilotaka da zein baino zein meritu handiagokoak. Eta Ruben Beloki aurretik da Jaun Andreok. Aimarrek, erabat gozatu gabe baina, Sotamano eutxi, Beloki. Hemen dator, goizu terra, ongi. Bere burua saldu du burlatarrak. Eta gero gaizki aurreko tantoan ederki jokatu du orain honetan ez. Azkarregi. Presa gehiegitxo. Leku txarretik gainea. Presa gehiegitxo. Aimar ez ustean harrapatzeko tejadak ondo egina, oso ondo egina behar du. Gau oso arroa izan da geldia. Pero Aimarrek berak ere ez, hainbeste gozatu. Eta Rubenek, saietxetik, txapapera. Ados, Jaun Andreok, ados. Berrogei euni egin dira apustuak partida hasi aurretik hor kanpoan eta inguruan ditugun artekariak isiltxe marrik daude uniotan da orain badagizu zer dioten 140 di gainetik hasierako ditu ez hasieran 40 euni neure aurrean egin ditek pare bat apustu Josean kanpoan. Eta orain, gainetik gari dituk, 140 di eskaintzen. Bai, Hala sumatu diat behintzat. Zata giritzen. Hala sumatu diat eta ez du, oso normala ere, eh? Ruben egorain arte erakutsi duen erakutsita. Ez horixe. Gaizki ulertu dut. Rubenen azioak igo egin dira orain 180 eta azkitik 60 izango da. Baina hor gehiegi arrotu du. Ezkerre zeruetara joan zaio eta sakea berreskuratu du Aimarrek. Orain pixka bat erritmoa galdu egin du partidak hasiera zoragarriak izan dituk eta hortan askoz horren ikara zeukeat neoneke igual Ruben Beloki aurreko deja du ezkerreze bai, guain pelota gora juntzen dut lehen hau etxiko bla, eh? Zaila guadek, eh? Aimar segiten dik pelotari oso gora bera gutxikoa dek asko gozatzeuna, lanen segitzeuna eta aukera oso gutxi inmatetuna. Eta Ruben berri beti izan dek, eh? Gora bera mundioko pelotari. Berago ere bai. Bai, oi, izan edipa gora berak. Eta bera goare, bai. Eta partio gortzo balima. Eta nahiko gortuek, hasieran asko gortuek.
Atera du Aimarrek, sake gurutzatua, ederki eutxi dio Ruben. Erresto dikaina. Baita Aimarren ezkerka dago ere, ezker hormatik nola atera duen, eta zortzian jarri. Atzera Aimarrek gurutzatuta. Berriz ere bai. Ongi Ruben, arriskutsua, atzeratu Aimarrek. Bolea Rubenek Zabalera. Eraman olabait, txistuak ere badira, atzera Aimarre. Hau zailagoa da. Zailagoa ez ezik, ezinezkoa. Eta Ruben Beloki oso, oso, oso aserre Aimarrekin. Aimarri sekulako kurrusta da egin dio, ez da gizekula ikusi dio nalakorik. Aimarrek eskatu egin du. Ruben Egor Zabalera jo duenean bole aura. Aimarrek falta eskatu du eta sekulako purrusta da egin dio Rubenek Aimarri. Ikuspegoa izan da, Nik Ruben ez du sekulala ikusi. Orain bai, eseri egin dira bi pilotariak, guk ere zorrak baditugu, kitatu beharreko zorrak iragarkiekin, jo dezagun iragarkietara, orain txeitzuliko gara. Arratsaldeon berriz ere pilota zaleok, zazpiak hogeita post gutxi, eta begira Rubenen irudi honi. Azken aldiz boleaz sartu denean, pilota eramaterik ez du lortu, eta sekulako aserrea oso deigarria iruditu zait, oraintxe ikusiko duzu. Gainera zer esaten duen ulertzen da. Aser Aimarri herrietan gogotik egin dio. Ez zaio gustatu falta eskatzea. Zazpi eta bost, Aimarola izola aurretik, Belokik ederki erantzun dio sake horri. Saketik egindakorik oraindik ez da. Boleaz jarri da Beloki. Ezker sotaman orain, Aimar. Arro, arro atzeratuz, eraman Beloki. Ongi Ruben. Aimarrek deja da oso kaskarra egin du orain. Boleaz jaso, Ruben. Eman dior, Erki Aimar, giroa pixkaba gaiztotu egin da pilota lekuan. Orain batzuek eta besteek, bataren eta besteen zaleek, txistu egiten dute bat bolea sartzen den bakoitzean, berdin da zein sartzen den eta nola sartzen den. Eraman Aimarrek. Ze pelota eramaten. Horre txistu jo dute pentsatzatu, zenbaitek ze motibo behar dituen. Ze tanto jokatzen ari dira. Tanto ikaragarria jokatzen ari dira. Hogeita bost pilotaka da. Deja da, Aimarrek garrapatu eta atzeratu. Haso Rubenek, ikaragarria doa hau. Atzera Aimarrek. Haso Rubenek. Aze tantoa jaun Andreok. Urrutira atorra hau seitik bole azer, aman Rubenek. Hori ere gainean da. Baina erne egon da Aimar Olaizola, lehen da biziko botean harrapatu du eta txokoan deja da ederki egina, lehr eginda daude bi pilotariak, nola ez dira ba egongo, tanto harrigarria jokatu dute.